Arratsaldeon, hemen gaude, gaude Eskarotzen, Ibarreko etxean, eta gaur ikusiko duzuena izanen da pastoral antzeko historia bat. Pastoral hau, egia errateko sortu zen, inauterietako jaialdia egin genuen, eta oso ongi atera zenez, jende askok animatu zigun egiteko berriz, zen azkenean lan orduetan egin genuen, eta jende asko lanean zeudenez ez zuten ikusi. Eta eskaera ikusita eta emaitza ikusita, erabaki zen berriz errepikatzea. Horregatik gaude gaur hemen Eskarotzen, eta gaur errepikatuko du hemen, eta jende guztiak ikusteko. Pastorala da Zubearoko antzerki mota bat, edo tradizioan, Zuberoko tradizioan ekitaldi oso famatu bat, eta guk ezagutzen dugu, zen azkenean bizilagunak dira, ondokoak ditugu, eta ondoko bizilagunak direnez, hartu zen ideia hori, eta hortik tiratu genuen, eta atera zen gaur ikusiko dena. Musika eta historia osoa nola osatu zen, bi modutan osatu zen, ez? Lehenengo, pastorala, bereziki pastorala, gaur pastorala ikusiko dugun pastorala, azkenean hori eskolan sortu zen. Zen klase bakoitzak, talde bakoitzak prestatu zuen Ibarreko kondairekin lotutako zerbait, eta talde bakoitzak hautatu zuen gai bat. Adibidez, ikusiko dugu Ibarreko sorginen inguruko historia bat, gero, adibidez, frantsesa da gertatu zenean, konbentzio gudan gertatu zenean, ze gertaerak gertatu ziren Otsagabian, hori adibidez beste talde batek eginen du, eta gero beste historia batzuk ere ikusiko dituzue. Gero, bukaeran, entzungo dugu inauterietako abesti berri bat, berria ez da, zen, orain dela urte batzuk, jendea ibili denez ahozko tradizioa biltzen eta olako historietan sartuta, bildu zituzten berso batzuk. Berso horiek esaten ziren Espartza, hemen inguruko herri batean, abeste ziren bersoak. Hori, aprobetxatu zuen, hemengo bizilagun batek, Xabier Díaz Esartek, aprobetxatu zuen inauterietako abesti bat osatzeko. Hori, gehi hemengo musika irakasleak, Cesar Mendarizek prestatutako musika edo soinuak edo historia hauekin, gaur ikusiko dugu emaitza. Abesti hau orkestu zen lehenengo egunean, justo inauterietako egun hortan, eta bizkanaka esartzen ari da inauterietako herri jaietan, ez? Eta espero dugu, aurrerantzean, gure inauterietako abesti batean bihurtzea. Abestiaren izena da Babalili edo Gaur Iote. Ez pentsa askon saiatu dugunik. Saiatu dugu, baina eskoletan badakizu, eskola guztietan. Eta hemen ere bai, antolatzen dira jaialdi batzuk, adibidez kurso bukaerakoak, inauterietakoak eta gabonetakoak. Eta berez, ensaiatzen da, baina kasu honetan ez dugu ensaiatu besteetan baino gehiago. Baina, emaitza nahiko polita gelditu zenez, animatu gara berriz egitera. Betiko pastoraletik gaur ikusiko ditugu gauza batzuk, adibidez bersoen erritmoa eta gero gaia. Gaia bereziki Zuberoan erabiltzen dira edo oinarri bezala erabiltzen dituzte olako gaiak, tradiziozko gaiak, adibidez kondairak edo askotan egiten dituzte pastoralak persona batzuk famatuak izan direnak edo halako zerbait, eta beraz, guk gaur, guk ditugu ikasle, adin guztietako ikasleak. Eta honen ondorioz, hautatu izan genuen gaia, izan behar zen hurbila beraiek ezagutzeko eta beraiek motibatzeko, ez? Ez dakit. Agian hurrengo pausoa izanen da Broadwayera joatea, ez dut uste. Ze, azkenean esfortzu handia eskatzen digu hau, baina, ez dakit errepikatuko dugu, gaur ikusiko dugu. Agian jendea berriz kexaka hasten bada, terraten badigute jende asko gelditu dela lekurik gabe, gaur ikusteko, gaurko ikustaldia ikusteko, ez dakit, lehenengo irakasleekin negoziatu beharko dugu, ez dakit. Guk, irakasleok nerbio haunitzez ditugu, baina ikasleak azken egun hauetan, ematen zuen ezetz, baina gaur goizean adibidez izan da nahiko, egun berezia, ez? Ikasleak tope motibatuak daude eta urduritzen dira, eta nik uste dut, baietz. Baina, nik uste dut urduri puntu hori kontrolatuko dutela, espero dugu. Euskalo,
Ez dakit, egia esateko ez dugu ez da astirik izan, hori pentsatzeko. Baina, claro, azkenean ikusita ikasleen motivazioak ere, gutxienez pentsatzeko ematen digu, ez? Azkenean betiko metodologia eskola unitzetan dagoela ezarria, eta, motivazioa agian ez da lortzen, ez? Betiko ariketekin. Baina holako ariketak, nik uste dut oso lagungarriak dira, eta ikasleak hain motivatuak ikustea, nik uste du gutxienez pentsatzeko emanen digu, ez? Eta tarte bat hartu beharko dugu pentsatzeko. Ni Cesar Mendariz naiz, noaindarra naiz, eta Otsagabiko eskolako musika maisua naiz, duela 7 ikasturte. Pastoral honen amaieran egin dugun abestia gaur jote da, eta jote kanta bat da, aurten sortu duguna. Kanta hori sortzeko abiatu gara Espartzako herrian jasotako estrofa batetik. Estrofa hori jasoa izan zen 1983an Gabriel Arrozarena izeneko gizon bati, eta estrofa hori erabiltzen omen zuten etxez etxe eskatzen joateko. Hortik abiatuta osatu dugu pixka bat letra Xabier Diaz Esarteren laguntzarekin, eta sartu ditugu Zaraitzuko herri desberdinetako pertsonaien, inauteritako pertsonaien izenak. Eta, estribillo batekin, melodia bat sortu dugu, eta eskolatik abiatuta, ekarpen bat egin nahi izan diogu Zaraitzuko ibarrari, iotetan, inauteritan, puskabiltza kanta bat izateko, mendik aurrera. Umengan ikusi dugu aurrengan ilusio izugarria. Jarran azkenek urtetan inauteria ospatzen genuela gai komun bat hartuta bakoitza pixka bat bere aldetik. Eta urten egin duguna izan da gauza bera, baino pixka bat josi, pixka bat lotu eta zentzu bat eman. Orduan ikusi dute nolabait beraiek landutakoa edo prestatutako beti inautetan prestatzen den sorpresatxo hori izan dela kontu handi baten parte, eta motivazio oso handia egon da aurren aldetik. Eta gero prestaketetan, ilusio handia, eta eskolako inauterien egunean izandako arrakasta eta gero, beraiek ere gustu handiz hartu dute errepikapen hau. Nahiko urduri daude, egun hauetan oso lasai ibili dira, nik uste dut berez ikuskizuna menperatzen dutela inolako arazorik gabe, baina azkeneko egunetan hartu dire Ibarrean harrera ona izanen duela, gaurko emanaldiak eta beraien inguruko jende asko etorriko dela, eta nik uste dut beharrezkoa den presio edo tentsio hori bizitzen ari direla. Kaixo, Maitane Eslaba naiz, guraso elkarteko kide bat, eta kontatu nahi dizuet nola bizi garen Zaraitzu Ibarrean. Hemengo umeak joaten dira Otsagira egunero, han eskola dagoelako, bai? Eta juten dira Euskartzetik hasita, Baiara osotik igotzen dira Otsagiraino. Eta gero badago beste busa bat, ateratzen dela Eaurtatik, joaten da baita Itzaltzura eta baita eskolara. Bi autobus desberdina daude Otsagira juteko ume guztiak. Eta gero baita daude Otsagiko umeak. Han elkartzen dira guztiak eta Baiara osoko umeak han pasatzen dute aste osoa. Garraiotan joaten direnak bazkaltzera gelditzen dira guztiak, zeren ezin dira bueltatu etxera bazkaltzera. Denboragatik eta ezin delako, orduan bazkaltzen dutean eskolako jantokian. Eta Otsagikoak gehienak etxera juten dira, da beste batzu baita badaukate aukera jantokian gelditzeko. Hori egiten dute egunero, txikia baita bazkaltzen dute asteazken da ostiraletan bakarri daukate klase goizean, baina DBH-koek denbora gehiago ikasi behar dutelako, baina bazkalduta jaisten dira. Eta gero arratsaldetan badaukate ekitaldi desberdina, badago musika eskola, baita egiten dute pilota, pala, zer gehiago. Dantza baita ematen dugu, aurten ez da atera, baina jende gutxi dagoelako eta oso ume gutxi apuntatzen direnez, badaukagu
arazo hori oso zaila dela baita gauzak aurrera ateratzea kopuruengatik. Eta horrela bizi gara. Ni seme alaba ditut eta denbora honetan prestatzen izan duten denbora luze honetan ez didate asko kontatu. Esaten zidan ikusiko duzu ama egunean eta bai ikusi eta gero oso politatera da ikusiko duzue. Zapaltzeko besteak. Kaixo, nik Eider naiz, Otsagabian bizi naiz eta 8 urte ditut. Kaixo, ni bai naiz, Otsagabian bizi naiz eta 10 urte ditut. Sorginez jantzita gaude. Sorgina ona eta lasaia da. Jendea laguntzen du kremak egiten. Ni sorgina naiz, gu alaiak gara eta lasaiak eta janztera gona bat dugu, txano bat eta tokila. Kaixo, ni Miren naiz, 11 urte ditut eta Otsagabikoa naiz. Kaixo, ni Amaia naiz, 10 urte ditut eta Eskarotzen bizi naiz. Ni Ane naiz eta 11 urte ditut eta Jaurrietan bizi naiz. Zaraituko jende gara. Eta gure historian kontatzen dugu nola borrokatzen dugu frantziaren kontra. Gu zaraituko arropa tradizionala eramaten dugu. Eta Kaixo, ni Joseba naiz, 17 urte ditut, orain Iruñain ikasten ari naiz, baina Otsagikoa naiz, eta hemen ni joko dudana da bonboa. Ni Xabi naiz, Otsagikoa ere bai, 16 urte bete behar ditut, familia baztanen dut, eta hori orain laugarren DBH-ari nez bukatzen. Ni Jose naiz, 16 urte ditut, Otsagikoa naiz ere bai, eta ni joko dut bateriako kasa. Bueno, gu joko duguna da kale jira batzuk herritik barna, eta gero natatortzean joko dugu inaute kanta bat, aspaldiko kanta bat, baina orain dela gutxi lortu dena, eta orduan joko duguna gara 2 akordeoi, eta gero kaja, platilloak eta bonboa, eta hori.
Kasariak gara, beti gauzak egiten, gure lurren artean, landatzen eta jasoten. Kaixo zorrina
ez dira etxera itzuli, ez dugu jaso haien berri. Lamiak oso gaiztoak, begira historioak, Laminosenan bizi dira, eta asko dira, gure herriko hartzaien, harrapatzaileak dira, matxurak benetan, beti orrazten ari dira. Sorgileak hil behar ditugu, beraiek gaiztoak dira, bere mundu kriminala akabatu behar dugu. Aski da kontu honekin, atxilotu behar ditugu, zoaz herritarrak, Laminosenara, hor daude guztiak, goazen harrapatzera.
bordeetan, etxetan bilgoa egiten, gau baten zoritxarrez, 8 bat zebilenan, jan zuen emakume, utzi zituen bere trasak, eta horrela jarraituz, bizitza doa aurrera, deiekin emakumek, ta ertzainak kainadetan. Konbentzio guda zela eta frantziarrak sartu ziren mugako herrietan, ta guziak erre zuten. Baztanetik zaraitzuera, sartu ginen soldaduak, bordak eta etxeak, dena zuntzitu genuen. 1793 urtean, erronkariko semekin, bota genuen frantziarrak. Herrialdetik bota genuen frantziasko soldaduzka. Amorruz bizi josita, zua eman genizkien, 50 borda eta 200 etxe. Herriko baselizak, muskilako izanetik, San Martin eta Santa Cruz, zuntzitu zizkiguten.
gelditu zirenak, miseriatik aterako, Amerikara joan ziren, zeharkatzen ozeano, diru eta lan eske, heldu ziren familiak, horregatik ditugu gure izen ta bizenak. Amerikara joan nintzen, zenimorik gabe. Ameriketa hori nintzen makia, 5 milioik gabe. Amerikara joan nintzen, zenimorik gabe. Ameriketa hori nintzen makia, 5 milioik gabe. Eta horrela amaitu zen garai hartako guda, orain lagun mina ditugu Siberoko jendia. Jaurrietako herri txikian, su handi bat gertatu zen, etxe guztiak erre ziren. Jende guztia gertu zen, zuhaitz altzera, ibarretakoak ere bai, laguntza egitera. Apaizare agertu zen, azken igurtze matera. Baina debalde izan zen, hau inor hilda ez baizen. Zarazatek eta Gaiarrek kontzertu bat egin zuten, herria animatu zen, galerak ordainu ziren.
A la llamada de su mujer dejó el pan, el horno encendido con el pan adentro. Para el que le guste el pan socarrao, pues ahí tiene. Y bueno, para cuando se dio cuenta... Y en una de esas casas, una chica había quedado dormida sin enterarse de lo que le estaba sucediendo. Y bueno, gracias a un médico que... ¡Ayuda! ¡Déjate, Isabel! Que los de Jaureta eran muy listos y se habían escapado, no había muertos. Entonces... Bueno. No sé que los muertos no se quejan. Que los muertos no se quejan, qué vergüenza, qué vergüenza. El mismísimo Don Perico de Salazar hablando así de los difuntos. Músicos que nos ayudaron a rehacer el pueblo y con todos ustedes Pablo Sansate y Julián Gallarret.